Zeratik handakau hainbeste eta zeratik hainbeste bildur. Bueno, eriotza baki, beti gogorra izatea, norbait jutean nian, ez da bat ere polita izaten, eta egia esan, gertuko antzako, familiko antzako, eta ez da ezer polita izaten, ez da? Hori da. Nola emate jo guelta honi, nola landu bihar dugu gure barrenak? Bueno, pues lehen komentatzen genuena, ez? Aurretik, hitz egiten baldin badugu, naturaltasunez tratatzen baldin badugu, egunerokotasunean gero eriotza bat gertatzen zaigunean gertu, erramintak izango ditugu, eta partekatze horrekin, arindu egiten da mina, ez? Pasa egin behar da, Baizitza aurra di joan da aurra behitu behar deulako, ez da? Hori da, baina minean sartzen utzi behar diogu gure buruari, ze hori da naturala eta osasungarria dena, ze ikasi behar dugu utxune horrekin bizitzen, baino aldi berean bai arintzen duela, bai errazten duela, banaka pasa beharrez izatea. Orduan, ez dakito, lagun giroan, familia giroan kontatzen, bakarrik ez nahi zuzan, norbeak barruan sartuta gaizkiz batzatzeko, ez da? Hori da, partekatzea. Eta kosta ite zaigu hau partekatzea, ez digu erakutsi partekatzen? Ez digu esan digu, geho, topatuko gehala, geho, zeruan da, ja, pasaiten dugu, ez dakit? Pixka denetik, ez, Joseba, nik uste oso ondo labur bildu duzula. Azken batean badaude alde batetik, ez dezagun hitz egin iritsiko da eta iristen denean aurre egingo diogu, eta bestetik, beldurra izaten dugu igual eriotza bera deitzeari, ez? Hitz egiten baldin badugu hurbilduko bagenu bezala. Eta ez, eriotza datorrenean, baino... Bai, eta danoi etorriko zaigu alegia, ez da? Eta nola itzin behar dugu, nola kontatu behar dugu? Guk heldu lehendabizi ikasi behar dugu, gaztetxo ire baiak utzi bertzaile, baina lehendabizi guk ikasi behar dugu, zintzu dia urratzak hau, ez dakit, errexago iristeko gune horta. Bai, esaten zenuena, ez? Helduok igual aurretik begiratu behar dugu gure motxila, aztertu nola bizi izan ditugune beste galerak, beste doluak, doluak ez datoz bakarrik eriotzatik, beste galeretatik ere badatoz, orduan, gure motxila hori, gure ibilbide hori begiratu behar dugu, horri aurregin, kontziente izan dakargun hortaz, eta gero txiki-txikitatik, inguruan ditugunekin hitz egiteko, motxila hori bete ez desaten guk beteta daukagun bezala. Eta, helduekin egiten dezuela, gaztetxokin gehien bat ibiltzezea, ez da? Bai, ni irakaslea naiz eta... Eta nola kontatzen diozu, nola hitzein behar da gaztetxoekin gai honei buruz? Nik beti esaten dute, hitz egin baino entzun behar ditugula. Bai, baino azkenean lokatza pixkat, atetzen zaio porbai beti, bai. Eman gotola pixkat. Orduan, irrik uset esku artian ekarri ezura bai komiki bat, oipuntxo bat. Ipuin bat, bai, marketinarena. Olako gauza lagunduko, ez dakiu nahi bentsat, ez da, edo... Gehien bat, heldu hoi beldurrak kentzen laguntzen digu. Hori bai. Beldurrak kentzen, eta badaukagu euskarri bat, eta naiz, eta helduok izan behar dugun protagonista, laguntzen baldin badigu, pixkate, beldurrak kentzeko euskarri bat eukitzen, eta honek hitz egiten du eriotzaz, eta nik akonpainatzen zaitut. Vale, eta orduan laguntze izu, tresna horiek aurre egiten, ez da, historia hoi. Hori da. Eta nola kontatzen du ipuinak hor barrun eriotzan historia? Ipuin hori Mark Cortinarena da, bera aditua da eriotzaren pedagogian, eta kasu hortan kasu erreal bat da, ez da? Eta, kontatzen du txakur baten eriotza, nola txakurra hil egiten den, eta nola partekatzen duten, ez? Eta azkenean hori da, egunerokotasuneko eriotza galeretatik, aitzakia topatu radarrarekin ibili, zu errezetak egiteko eta ibiliko zara radarra jarrita. Bai, dudik, gabe. Gu eriotzaz hitz egiteko radarra jarrita. Zukaldean ez gara hain ondo moldatzen, baina... Ondo moldatzen zera, arke moitzezula bana, Eta orduan, hori, radarra jarrita eukitzea, eta lehen aipatzen izuna. Azkenean, hitz egin baino entzutea. Ze aurrek oraindik tabua ez daukate eskuratua. Eta filtro hori gabe aritzen dira, bai eriotzaz, bai beste edozein gaitaz. Eta jakin mina daukate, orduan, utzi diezaiegun hizketan galdetzen, eta beraiek gidatuko gaituzte. Orduan askotan, eskan behaiek indako galderakin, da behaiek indako historiekin, iaia nahi gabe iristen geha iritsi nahi deun lekura, ez da? Bai, eta erantzunak askotan beraiek ere ematen dituzte, ze beraiek ere radarra oso ondo jarrita daukate, eta badakite, ze... Eta igual naturaltasun gehiokin bizitu gauza haueku baino? Noski, ze filtroak ez dituzte barneratu eta kontziente dira, lorategian agertu dela xomorroren bat hilda, edo nik hildu dala, edo, azken batean,
eriotzarekin elkarbizitza hori badute, ez? Kukuka jolasten direnean ere, beraientzat heldua edo beste partaidea hil egiten da momentu hortan, ez? Oso txikiak baldin badira, ordan etengabe ari dira eriotza horrekin jolasten.